bakeak izan ziren, gerrilleruak, zaten duen, gara hartan frantzetik, maki berri onartu zen, erabiltu zen, eipatzeko gerrilleruak. Bai alderdi batetik, berton, gerra amaitu ondoren edo gerra denporan basora joan zirenak, eta beste alderdi batetik, Frantzi librien ibilitako residentziako espainolak, hona bueltatuk eran Montobien talde armatuak. Bizkaian oso gutxi onzan egizan da, baina Iruñako epaikete juzgau hau oso importante izan, zehor juzgeta bizan fronteran harraponeko guztizak. Hor, hainbat maki jauste ziren frontiere pasok eran, filtro hortan pasok eran. Eta zenti hortan bai egote ziren, hainbat egon ziren, endak esan gonean, juizio, Iruñan, fronteran, enemigos capturados en la frontera, azkenien, hoizen. Eta makizek horrek ziren gehienetan peze ingurun antolatutako talde armatuak. Beste alderi politiko batzuk antolatu gien, eta frakaso bat, movimentu horrek, ni pentsatzen dut, nire eta ikusi eta entzunde batzun eta bestinik, amengo jentien neko aspertute, nerren bat egon ziren ja gerrarekin. 3 urteko gerra baten ondorioz, goze handi baten biziken, eta lan eda kanpoen ezilion dauen, eta noi ezaten ondo, baina, ezilion lasai hau dauen agintari batzuk esan da, subleo bida, barriro, jendita lasai. Ente hortan ezaban euki, pezek itxate ban erantzune. Ezilioko agintarizek, ezibin gara hartan auki ikuspegi, bidabuko ikuspegi bat. Kanpotik oso romantiko eta ondo ikuste bien, baina barrotik gorrezek paseta bien barru zeuzenak. Hori betiko ezakiri da, eta txitzazak esate ban, loko moixuek. Los niños de la guerra dicen que lo pasaron duro. Más duros pasamos los que no, los niños que se fueron al exilio lo pasaron duro, los niños de la guerra. Pero niños de guerra fuimos nosotros y de posguerra también. Hortan, bai, realidade diferente ziren batzuk ikusitako eta bestiek, eta orduan makizek nahiz eta oso irudi romantiko auki, neko historia garratza eta gogorra da. Hor, historia asko ez dabe kontatzen, edo ez dabe gure kontatu, gara jartako bakizek, bizirik urtako igual luzo batzuk, gaur egun ezin dizendak ulertu baita ere egin ziren.